Gaurko bideo honetan sare sozialetan entzuti oso ikudan gaixotasunen negozio bada esaldixe gezurtatukot. Ia hurrengo adibide hau ulerterra saitxe atzuen. Euskal Herriko 7 lurralditan bizidan pertsona batek, bat ere diruik ez eukiarren, bisotzeko baja esango baleuke, doako osasun laguntza sistema bat arteko, pertsona hori ospitalera eraman, tratatu, ebakuntzak egin, beharrezko medikazio eta elikagaixek emon, edota asteluzitako jarraipenak inalko jakosan, ezta? Eta badakizue pertsona horrek zenbat ordaindu biko leuken hori dana gaitxik? 0 euro. Osasun sistema inaundi baten zergen bidez finantzatzen dalako. Kontu da, Erresuma Batua bezalako herrialde garatuetan, 60 milioi pertsona bizi zen estatun, obesidadi bezalako gaixotasunek suposatzen daben urteroko kostu 60 bilioi eurotik goraku dala. Eta The Lancet aldizkariko hurrengo azterlan honen arabera, minbiziak, gaixotasun kardiobaskular eta zerebrobaskularrek zein dementziak, eta jakin guzti hauetan obesidadi arrisku faktore badala, Erresuma Batua bezalako herrialdeetan 50 bilioi eurotik gorako kostu suposatzen dabe urtero. Eta kontutan hartuz herrialde honek ultraprozesatu eta medikamentuen salmentatik urtero 10 bilioi euroko diru sarrerak edukitzen ditxule, hainbat gaixotasun jasatzen dituen pertsona batek 5 aldiz gastu gehiago suposatzen dizkio, diru sarrerekin alderatuz, edozein herrialdetako ekonomisiai. Beraz, gaixori nahi zaituzte zuaz irabazisek eukitzeko esaldixe, ez da zuzena.